Zinean ezer gutxi da dirudiena. Are gutxiago, baliabide digitalek mundu virtualak sortzea ahalbidetu zutenetik. Life of Pi pelikulan esate baterako, tigrea virtuala da, konputagailuz egina dago, eta baita eszena honetako arrain hegalariak, itsasoa eta zerua bera ere. Errealitatean egin ezin dena sortzeko baliabide gisa garatu dira elementu digitalak zinean. Eta arte bat da, ikusleak benetakotzat hartuko duen mundu virtualak sortzea. Arte horren gakoetako bat fisika da. Hau da, mundu virtual horretan, mundu errealean naturaltzat jotzen ditugun lege fisiko oinarrizkoak bete behar dira. Entretenimendurako ez ezik, simulazio virtualak industrian ere erabiltzen dira. Besteak beste, proba edo esperimentu erreal bat egin beharrean, egoera hori ordenagailuan modu virtualean probatzeko. Hay simulaciones que se pueden hacer a escala directamente a la escala macroscópica. Simulazio batzuk zuzenean eskala makroskopikoan egiten dira. Ezagunenak gaur egun fluidoen dinamika erabiltzen dutenak dira. Esaterako industria aeroespazialean eta itsasontzigintzan. Eta zinegileek ere erabiltzen dute itsaso zakarra simulatzeko benetan halakorik izan gabe. Hori guztia fluidoen dinamikaren bidez egiten da. Simulazio makroskopikoak dira, non uraren edo airearen dinamika deskribatzen duten ekuazioak erabiltzen baitira. Biskositatea, dentsitatea eta horrelakoak kontuan izanik. Zik nanogunen simulazioetan oinarritutako zerbitzu bat eskaintzeari ekin diote. Berrikuntza da, simulazioak ez direla makroskopikoak, atomikoak baizik. Simune du izena, eta materialen propietate makroskopikoen muineraino joaten da. Atomoen arteko elkarrekintzaraino alegia, eta horretarako fisikaren lege kuantikoak dituzte oinarri. Jugamos con la relación que existe entre las propiedades que conocemos. Bi kontu sartzen dira jokoan. Materialen propietate makroskopikoak, hau da, gure munduan ikusten ditugun horiek, eta atomoen mugimenduarekin zerikusia duten propietateak, edo nukleoen eta elektroien mugimenduarekin. Eskala nanometrikoan edo nanometrikotik behera. Gogortasuna, temperatura edo presio aldaketen aurrean nola jokatzen duen material horrek, atomoen mugimenduak eta haien arteko erakarpenak zuzenean eragiten die gure munduan ikusten ditugun propietateei. Guk mugimendu hori ikertzen dugu gure mikroskopio virtualarekin. Ordenagailu bidezko simulazio metodoekin alegia. Horrela, interesatzen zaigun propietatea aurre ikusten dugu. Zenbat iraungo duen pila batek, ze resistentzia izango duen, ze arintasun, hori guztia atomoekin gertatzen denaren baitan dago, eskala azpinanometrikoan. Oro har, metodo hauetan ez da material osoa aztertzen. Logikoa da, material handia badugu ezin ditugu bere atomo guztiak ikertu. Hortaz gelaskatan banatzen dugu. Espazioan bata bestearen atzetik errepikatzen diren gelaskak. Gelaskaren barruko kondizioak kondizio makroskopikoen berdinak dira. Eta gelaskari inguruan kondizio berezi batzuk aplikatzen dizkiogu aldamenean beste gelaska batzuk dituela simulatzeko. Horri esker, atomo kopuru finitu bat erabiliz, sistema infinitu bat balitz bezala aztertzen dugu. Simulazio atomikoa egiteko tresnak aspaldi erabiltzen dira ikerketan, eta helburua da industriara ere zabaltzea baliabide honek dituen aukerak. Orain pausu bat aurrerago joan nahi dugu, eta enpresei eskaini esanez. Begira, tresna hau erabilgarria izan daiteke zuentzat. Dirua eta denbora aurrezten lagunduko dizue. Izan ere, orain arte materia baten propietateak ikertzeko esperimentua egin beharra zegoen, nahita nahi ez. Baina aurrez kalkuluak eginezkero denbora asko aurreratzen da, laborategiko lanari mugak jartzen lagundi ezazukelako. Ikerketan simulazio atomikoetan gehien erabiltzen den software konputazionaletako bat siesta izenekoa da. Tresna horren garatzaileetako batzuk Simuneren aditu panela osatzen dute, Emilio Artatxok besteak beste.
Eta horien gain dago simulazio jakin bati nola ekin erabakitzeko erantzukizuna. Jakintza da aditu horien ekarpena. Eta hori da simulazio atomikoaren muina. Horretaz gain, software egokia eta kalkulurako gaitasuna besterik ez dute behar. Ordenagailuak, alegia. Hemen, nanogunen, Simunek bere ordenagailuak ditu. Baina hemendik kanpokoak ere erabiltzen ditugu, Euskal Herriko Unibertsitatekoak esaterako. Eta behar izan ezkero, nazio eta nazioarte mailako klusterrak ere erabil ditzakegu. Egin behar dugun kalkuluaren arabera, superordenagailu baten beharrean suertatu gaitezke. Bartzelonako Mare Nostrum edo antzekoren bat. Konputagailuen klusterren kalkulurako gaitasuna handituz doa etengabe, eta horri esker posible da geroz eta simulazio zehatzagoak egitea. Simulazioekin esperimentu pila bat aurrezten duzu. Eta simulazioa ona bada, askoz hobeto ulertzen duzu zer gertatzen dena xe ezagutzeko aukera ematen baitizu. Esperimentuetan xehetasun horretara iristea zaila da. Ona da esperimentuak eta simulazioa uztarri berean joatea, batak bestea balioesten duelako. Baina simulazioekin askoz gehiago ikasten dugu. Aprendemos muchísimo más.